hartzeagatik. Lehenengo baderitzuzue maila aurkeztu alde batetik Iago Basilo eta Ibarregoa elkartekoa, fundazioa da, eta gero Inés Lourdes Rodríguez taldekidea. Eta atzean ditugu ekimen hau pertsona eta erakundea askotako ekimena denez, ordezkari batzuk izan dutenek parte hartuko dute ekitaldi edo prentsaurre honetan. Lehenengo da behin, pizka bat zergatik eta zer antolatu dugun, ezta? Gite Ipesek baloratu zuen Euskal Herrian gai garrantzitsua dela kartzela. Eta horregatik planteatu dugu jardunaldi hauek egiteko. Kartzela sistema oro har izango da hartuko dugun gaia. Alde batetik ikerketa egin nahi dugu, aldarrikapena egin nahi dugu beste aldetik, eta zuekin konpartitu hau lanildo egonkor baten hasiera izan nahi duela. Hasiera honetan gogoeta konpartitu nahi izan dugu Estatu Batuetatik etorri diren 3 adituekin. Paulette Dawei, Angela Davis eta Giat Aul Muit. Euren esperientzia gurekin konpartitzeko esfortzua egin dute eta hori ere eskertu nahi dugu. Hasiera batetik gure nahia izan da bisita honen edukia, bisita honen suposatzen zuen gozoki politikoa beste batzuekin ere parte hartzeko. Horregatik Euskal Herriak plantatu ekitaldi horietan dagoen zera bantidetza. Guk larun bata goizerako plantatu dugun ekitaldian hasiera batetik abenture feministarekin eta ernairekin ere lan egiteko autu hartu genuen, zabaltzeko ere bisita bertatik bertara, horrez aurre bizitzeko eta Angela Davisekin elkar truke batean sartzeko aukera zuten militante politikoen unibertso hori zabaltzeko. Eta horren inguruan plantatu dugu, lan bat goizez izango dana, bertan zentroa jakina Angela Davisen hitzaldi izango da, baina gero beste hainbat militante ukiko dute aukera ekarpen edo hitzartzeak egiteko eta beraien ikuspegia planteatzeko hemen ikastaroen ardatzetan kokatuta dauden gauzen inguruan, iraultzaz, sujetu politikoetaz, botereaz, errepresioetaz, eta azken batean eraldaketaren bidera bat planteatzeko beharrezkoa dugun estrategia berri. Zalantzari gabe, bizi genuen horrela, guretzako akontezimendu bazan Angela Davis ekartzeko aukera, akontezimendu hori kristalizatzen duenean, mobilitate batean eta zera hori, guri sekulako poza eta ikusi mina, eta horrentxe zera txigeletak sabelean bueltaka eta pentsatu zaren polita eta ondeiko dugula, baina egia da, konturatu garela, ez dela guretzak bakarrik, ez eta jende pila bat entzat ere badala horrela, eta kasi gu publiko egin bainoen nago, esan behar dugu, ikastaro horretarako lekua beteta duela, jende pila bat idatzi duela plaza lotu nahian, eta ezin dugu hori azetu, eta gu bai gaude, sensazioarekin, batetik edo estetik ere, Angela Davisen bisitan dirik akontezimendu sozial baten lekua eta izaera hartu duela, eta horrela bizi dugu. Bisitaldi horren barnean, esan behar dugu antolatuko ez ditugun bestelako ekimen batzuk egongo direla igandean, eta igande eguerdian hemen Bilbonen antolatuko den ekitaldi publiko bat, eta txardean egongo den jaialdia kafe antzokian, horien berri publikoki ematen ari da, hori sustatzaile zeratzak izango diren eragin partetik, guk horrez dugu zer esango, baizik eta alduenak aprobetxa ezala, eta sarrera guztien duenak goza ezala. Horrezko horrietan deko zue dana markatuta, baina printzipioz prentsaurrea bukatu ondoren zabalduko da Gite Ipeseko horrian izena emateko
garaia, naiz eta Iagoak aipatu duen moduan, jende pilo onda asteburuan informazio eskatzen. Angela Davis, agindua, gite/ipes.org horretan egin behar da izen ematea. Eta hainbat ekitaterako simbolikoki eskatuko dugu 10 euroko sarrera, gasto asko sortu du honek, baina gastoak partekatu ez izateaz gain, nahi dugu parte hartuko duen jendearen ekarpen txiki hori ere bai. Beste aldetik ez du nahi izan, dirua hausturbo bat izatea inorrez etortzeko, badakigu simboliko baino ez da, ezta? Beteta daudenez aforo guztiak, orduan konkratuki ostiralerako itzaldirako aldezarreko 3-4 lekutan jarriko ditugu, zelan esaten da? Pantaiak jarriko ditugu